hasi hasi ba, botzen hasi naiz, eta lerro pixka bat, ba, zuke idan, e, gombidapenean, aipatzen, aipatzen idan, ba, pixka bat, e, bizigarrien e, erlazioa bai e, denboraren e, denduarean kontzientziarekiko edo eta percepzioarekiko eta baita ere ba, bueno, ba ba bueno pizka ba, gorputzagian izan dizitezkela ba zakit aurrepuntuak edo oinarria, ez? Ba hortik e, eh, ba gonbidapen ireki bat zela eta hortik abiatzeko. Logika del sentido, dil lesena, ba, hor badago momentu bat e, Alice esaten duena eta hori buruzko hizkuntzak mugimendua arrapatzeko, dituen e, zaitasunei buruz hitz egiten du. Maia Derenen e, Meditation in Violence e, bideo bat da, eta bertan ikusten duguna zera da e, arte a, ba, tipo bat e, bere uneroko gariketak egiten eta ba, bueno, refleksio hori ez, ba, bai denborarekiko eta orainaren konzeptuarekiko e, bere ariketak egiten, ba nola oraina erabiltzen duen. La configuración del tiempo, George eh kubrelena. eta bueno, gaitasaitzaile da baita, de zen denboraren gauzari historikoki ikustea eta baita ere zen Jos eh Kruger Kruger da seada ba, bai biologian, bai matematikan eta bai fisikan eta eh, egizarteko gizarteko erlasioetan bere bueno, liburua oinarritzen duela eta horretar, bueno, oso aberatsa izan da historiaren zehar, ba, ba bueno, arte historiaetako elementu batzuk ba elekuan kokatzeko eta E, ziklos berdinei buruz hitz egiteko. Trisha Brownen katalogo bat e, aukeratu dut. Bueno, era Erakusketa baten e, katalogoa da, eta bere lanak ikusi zantzia, mila beratzen da irurogeita batetik, bi batera. Eta eta bueno, ba hor dagoen interesgarriena noretzat edo zera da e, Locus proiektuari buruzko, ba irudi batzuk eta Locus duena zera da euhzuk egiten duzun gonbidapenean, eh Lerroi buruz hitz egiten duzu eta eta bueno, ba egintzuna zera da Lerroekin hasi zen lanean eta dantza e, idazten hasi zen. Eta, bueno, basiru e, lokus barrenean, eh hiru gauza sinatzen ditu, bat testu bat da, hola fundazional testu bat da, e, mugimenduari buruz eta mugimendua berak nola erabiltzen duen eh gogoeta egiten du eta gero baita ere e, irudi batzu daude, eh marrazki batzuk berak egiten dituena eta marrazki horiek eh anotazio baten, batean oinarritua daude eta anotazio horrek e, mugimendua harrapatzen du. Eta beraz, bere, bere, dantzariak anotazio horien bitartez ba, koreografia hori egin zuten. Olga de Diozen Buskar. Hmm? E, bueno, oso aberatza iruditzen zait, zenen eta agian baitare hor ikuspuntu bat badago, Ba, hau aurrein zuzendua dago, baina baita ere ba, guretzat oso ondo datorkigu, ez? Beti esaten dugu ba, gauzak ba, bilatzeko eta ezin da ditugula, ba, hola, e, modu itxi batean bilatu baizik eta modu ireki batean e, bilatu behar ditugula eta dagoenarekin ba, ba, pixka bat bate eginez. Eta hori bueno, ba, hori da aukera eta ikusiko dugu ba, zer ez den.